Otoitza. Patxo telleria. Horrela. Ama hil zait. Hil zara. Neure altzoan. Oraindik senti dezaket zure azido nukleikoaren beroa. Zure zitoplasmaren epela. Ama maitea. Zure proteinaren proteina naiz ni. Zure ADN-aren ADN-a. Negar dakit. Ez da kronon bat igaro zure genoma birikoa betirako gelditu denetik, baina eternitatea dirudi. Nie naiz jada lengo bera. Zeharo aldatu naiz. Hene nukleoaren sakonean, birkonbinak eta genetikoa sumatzen ari naiz. Mutazioa. Izurrietarako deia egin zenean, zure informazio biriko bera adoptatu nuen. Zalantza izpiri gabe, galderarik egin gabe. Zure nomenklatura neurea egin nuen. Izurrite santuan borrokatzeko dituak izan ginela sinesten zenuen. Eta zurekin neuk ere, geuk ere. Goiko karbonoak, bizitzaren sortzaile eternoak, munduaren jabe egiteko deia egiten zigun. Gure erreinua, zaguzarraren muga estuetatik, agindutako lurralde berriaren konkistan joateko. Eta pozarren erroldatu nintzen. Karbono santuaren izenean kutsatzera, izurritzera. Nola astu inbazioazi aurreko unea. Zirraragarria zen izurriterako prezegoen gura oste biriko osoaren irudia. Trilloika orto koronabirina egaste arro osasuntxu indartxu, hau batez gudar oste buruaren agindua itxu jarraitzeko prez. Zilioak tente jarri zizkigunaren berbaldi zutxuak. Koronabiria egara! Gure arbasoen genoma daramagu gure zitoplasman. Adenovirusaren ondorengoa gara. Adenovirusak arbovirusen ondorengoak izan ziren bezala. Arbovirusak reovirusenak, reovirusak pikornavirusenak, epikornavirusak ortomisu virusenak, eta ortomirus virusak retrovirusenak. Koronaviriae, karbono santuaren izenean, ez ahaztu gure iragana, ez utzi geroa etxaiaren eskuetan. Agian bizia kenduko digute, baina ez digute askatasuna kenduko. Kutsatzera! Eta kutsatzera oldartu ginen, nintzen. Borrokak ematen duen boskarioz hasi nintzen izurrite honetan, zu bezala, ama. Laster, poza galdu eta adorez eutzi nion. Ondoren, adorea galdu eta fede utxez. Geroago fedea galdu eta erantzun beharrez. Erantzun beharra ezabatu, eta biziraupen utxagatik aritu naiz azken orduan. Bizirauteko gogoa ere lausotzen ari zait. Astiro, astiro. Erauntzi bat bezala hasi ginen. Borroka guztiak garaipen bihurtzen ziren. Arerioa antigorputzi gabe hartu genuen ezustean, eta erraz menderatzen genuen kutsaturiko lurralde bakoitza. Haien linfozitoak ez gauza ziren gure flageloen indar letalaren aurrean. Haien homeostasia errez gainditu genuen gure arma zitopatikoei esker. Gure eriotasa basua zen, arerioren morbilitate indizea ikaragarria. Ez dakit noiz hasiko zen kurruaren inflexio puntua aldatzen. Ez genien datu estadistikoei jaramonik egin epe luze batez. Borrokaren boskarioak anestesiaturik geunden. Mina edo etxipenerako tokidik etzegoen. Ia konturatu gabe, buelta eman zuen egoerak. Orain, haiek dira, gu zetiatzen gaituztenak. Haiek egiten digute eraso, gupidari gabe. Erreparo etiko guztiei barre ginez, gerra kimikoa kontzientzia arrangurari gabe erabiliz. Lixibaz eta amoniakoz bombardeatzen dituzte gure posizioak. Hone latzak dira. Utako askok ez du oraindik itxaropena galdu. Hau denon artean aterako dugu aurrera. Entzuten dut, etengabe.
Baina nik ez diot neure nukleoari gezurrik esan nahi. Gureak egin du. Ene ama, nik zure betiereko atxedenaren alde otoitz egitea nahiko zenuke orain. Zuk zure amaren alde egin zenuen bezalaxe. Baina ezin dut. Karbono eternoarekiko fedea galdu dut. Une honetan biraoka nahiko nuke, blasfemiaka. Barkidazu, baina ez da gezurrak esateko garaia. Laster, neure ordua ere helduko dela badakit. Lixiba eta amoniakotik ies egin eta nanometro karratu gutxiko txoko honetan gibelatu gara gure batalloiko biziraulak. Borrokak lipar batez atzeden hartu du eta beldurra eta mina bastertu guran lehengo garaietako kontuak gogoratzen hasi dira kideak. Zaguzarraren baitan bizi gineneko garai zoriontsuak. Nik ez dut nahi lozorro horretan erori. Geratzen zaizkidan krono apur hauetan, izurrite honi zentzua aurkitu nahi nioke. Zuregatik, ama, eta niregatik ere bai. Baina ez diot aurkitzen. Engainatu gaituzte. Engainaturik bizi izan gara. Mundua gure inguruan biraka zebilela pentsatu genuen. Munduak bazeukan helburu eta xede jakin bat, alegia, gure mesedetan aritzea. Haizeak edo listuak handik ona mugitzen gintuenean, zerbaitengatik mugitzen gintuena uste genuen. Historiaren sortzaileak eginela uste genuen. Izurrite hau gure leinuari handitasuna emango lioken konkista heroikoa zela pentsatu genuen. Orain 200 urte kotz baziloak edo lehen mendean influenzak lortutako ekintza militar gogangarrien tamainakoa. Ez ginen konturatzen. Kotz baziloak ez zuela tuberkulosia bere borondate zeratu. Influenzak ez zuela gripea zabaltzea berak erabaki. Haiek ere, gu bezala. Biokimikaren kapritxoen menera sortu eta izearen gurarien arabera abiatu ziren. Txontxongiloak. Berezko iniziatibari gabeko piezak. Puzle biokimiko batean. Munduaren zilborrak inela uste genuen. Mundua gure oinetara jarri behar genuela. Izadiaren tronuan eserita omen geunden. Handigurak, handi usteak, gailendu nahiak, galdu, gaitu. Baina, zer da usaina? Lixiba ote? Erne, koronabirie! Filioak eta flageloak prestatu! Erasoka datozkigu berriro ere, defenda ditzagun gure posizioak! Prestatu polimerasak, babestu nukleokapsideak, gure genomenaren izenean! Oh! Jo, egin naute! Betean jo naute! Oh! Amoniakoak nire kapsidea apurtu eta nukleoan sartzen ari zait. Itotzen ari naiz! Apurka, indargabetzen. Lokartzen. Zer da zuritasun hau? Ama, beldur naiz. Ez dut. Gure karbonoa, plasman zaudena. Santua izan bedi zure idiotipoa. Etor bedi zure valentzia. Egin bedi zure fotosintesia, molekulan bezala, atomoan ere. Emaiguzu gaur kronon honetako aminoazidoa. Barkatu gure mutazioak, geuk ere gure ondorengoei barkatzen dizkiegun moduan. Eta ez gu sistema immunitariora eraman, baina atera gaitzazu antigenotik. Amen.